Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon hasi da urteko aste arraroena. Asteko egunak ordantzan, asko oporretan, asko lanean, asko lanarekin edota oporrekin amesten, aste arraroa edozein kasutan. Bai, aste arraroa bai, baina gu laborategian gaude zuen arratsaldea goxatzeko asmoz. Baina ez gara luzaroan hemen geratuko, hanka bat Durangon dugu dagoenako. Ez irekiko ditu ateak Euskal Kulturaren plazak. 2022ko Durangoko azokaren eztanda bizitzeko atzera kontaketa hasi da. Egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Baina landako guneak ateak ireki bitartean, Euskal Kulturak topatu ditu beste babesguneak. Sekulako indarra hartu du bertsolaritzak azken hilabeteetan. Bilboko Bizkaia frontoian jokatu zen larunbateko saioa, 3600 bertsozaleren aurrean eta beste hainbestek etxetik jarraitu zuten saioa. Eta gehiago izango dira 2 aste barru Nafarroa Arenan bilduko direnak. Dagoeneko badakigu zeintzuk arituko diren txapela lortzeko leian. Aitor Mendiluze González, Alaia Martin Etxebeste, Amets Arzai Usantia, Beñat Gaztelumendi Arandia, Joanes Ilarregi Marzol, Maialen Lujanbio Zugasti, Nerea Ibarzabal Salegi eta Sustraikolina Akordarramenteria. Bertsolari txapelketaren finalean, historian lehen aldiz 3 emakume izango dira. Naiz eta nik jartzen dudan aina borondate. Etzaizkita lineatzen inoiz Jupiter da Marte. Kristalezko sabai eta kristalezko eskaparate. 3 neska final baten ez ziren sartu gaur arte. Ta gaur Barakaldo Iruña, Getxo ta Hendaia bitarte, erdalgunea ere zaigu geratu horren aparte. Naiz poliki aldatzen diren, bertso mundu ta gizarte, lujo bat da sentitzea, aldaketa hoien parte. Ba hori, gertatzen dela, historikoa izango dela. Eta bide batez, zorionak txapelketan parte hartu duten, baina finalera iritsi ez ziren bertsoleri guztiei. Haze oparitxoak egin dizkiguten. Bainatzen asteburuko hitzordu bakarra izan, egun berean, larun batean Euskal Selekzioaren aldeko eguna izan zuten makean. Mintzaldiak, pilota partidak eta kontzertuak ofizialtasuna aldarrikatzeko. Xutik, Istaklok, Lier eta DJ Uzkuluz taldeen kontzertuekin eman zioten amaiera Euskal Selekzioaren aldeko egunari. Let's go.
Euskal selekzioa, Euskal kirolak eta ikurrina. Gaurko efemerideekin lotura izugarria. Izan ere, gaurko egunez 1976an, Inaxio Kortabarria eta Jose Angel Iribar ikurrina eskuetan zutela zelairatu ziren. Eta historikoa izan zen Franco aurreko urteko azaroaren 20an hiltzen eta Espainia trantsizio garaian zegoen. Baina ikurrinak debekatuta jarraitzen zuen, Fragaren hitzetan separatismoarekin eta terrorismoarekin zuen loturagatik. Ekintzak eragin izugarria izan zuen. 40 egun geroago, 1977ko urtarriaren 19an, ikurrina legeztatu egin zuten, eta autonomia estatutua onartu ondoren, Euskadiko bandera ofiziala bihurtu zen. Borrokari luzar zaidak esua, una hemen derea zabali, Euskaldunok banan itzera, otso betza. Aldarrikapen handiura liga hartako lehen Euskal Derbian gertatu zen, Atletik eta Realaren partida zen. Aldez aurretik abisatu gabe eta denen harridurarako ikurrina atera zuten zelaira. Kortabarriak, Realeko kapitainak ezkerreko eskuarekin zeraman, Iribarrek Atletikeko atezain eta kapitainak eskuinarekin osten zion. Haien atzetik beste taldekideak. Txalo zaparra da izugarria jaso zuten. Ideia, gerora jakin genuen, Kortabarriarena izan zen, eta haren lagun batek eramantzion ikurrina tolestuta eta ezkutatuta aldagelara. Akordio egon zen jokalarien artean, eta baita entrenatzaileekin ere, Irulegi eta Agirre, urrenez urren. Ez erretzekien bakarra epailea zen, Sánchez Ríos, Andaluziarra. Ai, ama gisa joa, ze sorpresa. Begiza joa. Zioa txuri borri eta berde, gu Euskal selekzioen alde. Euskaldunok euskaldun, izan gara beti. Kirola ikur da, Baina futbolaz nazkatuta egongo zarete dagoeneko munduko kopa dela eta ez dela beraz aipaditzagun beste kirol batzuk. Begira, gaurko egunez jaio zen Pamela G. Limo, distantzia hartaineko keniar atleta. Urrezko domina lortu zuen 800 metrotan, Pekingo 2008ko Olimpiar Jokoetan, 18 urte zituela. Eta gaurko egunez, 1919an Dalmazio Langarika Lizasoain jaio zen Euskal txirrindularia. 1943tik 55 profesionaletan aritu zen eta 62 garaipen lortu zituen. Bere garaipenik garrantzitsuena 56ko Espainiako bueltan izan zen, sailkapen nagusi irabazteaz gain 5 etapa ere eskuratu zituen eta. Eta gaurko egunez jaio zen Rustam Masrukovich Kasimkhatsov, Uzbekistandar. Esan berriro goiuri, venga. Rustam Masrukovich Kasimdashnov. Uzbekistandar xake jokalaria, nazioarteko maisu handia eta fideren munduko xake txapelduna 2004tik 2005. Ezakta zuriak ezberdin balio, duen xake taulan pieza gutzakara, erregeren batek diseinatua da. Estrategionek xake taula bera, lertuko duela konturatu gabe, gure zilborretara begira. Ba, aukera dezala bakoitzak nahiago duen kirola, baina guk aurrera egingo dugu. Maratoi bati egingo digu aurre datozen egunetan, baina gaur lasai hartuko dugu kafea. Peintzat alduenak hartuko du lasai. Olatz Lasagabaster eta Ainara Gorostizu izango dira gaur gurean, Euskal Pedagogoa lokatzetan liburua hitz egiteko. Eta Gontxarov pelikulari buruz arituko gara, sekula egin ez den pelikulari ospetsuena. Eta Durangora begira izango gara noski, eta bertan estrenatuko dugun podcastaren inguruan ariko gara, baina Firfiran podcast umelaren atal berri bat entzuteko aukerera izango dugu hor, eta horrek bai berotuko gaituela. Bai, beharko hotza. Kexatiak zarete gero, abenduak 5 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok, Goreti Oreja Mitxelena. Arratsaldeon. Eta zuekin Jaun Andreok, Goiuri Ezeizarandia. Arrastion. Eta zuekin ikusentzule zareten oiek Inigo Asensio Lurbide izketan ari zaizuen hau. Oraintxe,
Arratsaldeak 4:40 segundu ditu, bigarren kafeak 484 abenduak 5 eta gu hemen 3, Laister 5 izateko esperantzan, eta zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Astelen arraroa da, aste arraro baten atarian gabiltza, edo lehenengo pausuetan, baina gu energia biziz etorri gara hemen zuekin urrengo 2 orduak igarotzera. Ongi etorri, bigarren kafera naiz irratira. Goizeko zortziak tan hemen Portalen bakarrik zure teia itxoiten Beste egun bat nozela zugabe Egun argi edo grisei bakarrik abesten Goizeko zortziak tan hemen Portalen bakarrik zure teia itxoiten Beste egun bat nozela zugabe Egun argi edo grisei bakarrik abesten No zeni anta ez bakarrik Ta esan zeba Osten den dena segundu baten Zaiak zeba Ta bidek zan genula ez Hau ez dela betirako bidean Ta bidek zan genula ez Hau ez dela betirako bidean Durangoko azokan izango den artistetako bat asko izango dira, baina bengo bertan izango da, eta bengoren bakarrik kantonekin ari gara abiatzen gaurko saioa. Egun argi edo grisei bakarrik abesten Bakarrik, bakarrik, Mendiko bakarrik nazelago Bakarrik, bakarrik, Mendiko bakarrik nazelago Da zure deia mobila Eta maite duten tarteari heldu behar diogu gainera segituan, eta maite duten tarteari heltzeko, Goreti Oreja Mitxelenak izango du tartea zabaltzearen edo tarteari ateak irekitzearen privilegioa. Jo, ez hore, Bai, zorioneko zu. Zein da zure maite dut, Goreti? Begira, pasaden astean, goizean medikoarekin hitzordua izan nuen, eta gozaldu gabe joan nintzen medikoaren gana, eta ondoren, geratu zaidan ordu erdi eskas, eta herriaren erdigunean negoen, ni aparte xamar bizi naiz, eta esaten nuen, eta orain zer egingo dut, ez, etxera joan eta korrika gozaldu, eta zanen, begira, kafesne bat hartuko dut, hemen, herrian, taberna batean, eta bakarrik nengoen, eta eseri nintzen mai batean bakarrik, eta hurbildu zitzaidan adineko emakume bat. Eta esan zidan, ni hor negoen nire munduan egunkari irakurtzen, eta esan zidan, eske bakarrik ikusi zaitut, eta eser naiteke zurekin. Ara? Eta nia, noski, eta bakoitza egon zen bere kafesnearekin, bakoitza bere munduan, baina hori gero agurtzean, egun hona izan, baita zuk ere, eta listo. Eta etorri nintzen hona lanera, eta esan nuen, begiratze gauza polita, ez? Eta gian, ez dugu itura, ni behintzat bakarrik egon da, esertzen naiz, utxik dagoen mai batean, baina gerturatu zitzaidan horrela, eta begira, egun alaitu zidan emakumeak. Zaporedun honen azpianito.
Eta hau Durangon izango den bestea, Lorelei taldea, bueno, Asier Serrano eta konpainia bueltan datoz, aurreratu genuen, aipatu genizuen, izan zen, itzulera honen aurrerapen kanturik, eta disko osoa ekografiaken egin arraun kantua, orain txentzuten ari zareten hau, eta hau ere, Durangoko azokan protagonista izango den horietako bat. Goiuri, zeina zure gaurko maite duta? Nire maite duta da, joan garela bazkaltzera, eta egon garen jatetxean sartu eta segituan ikusi dugula mai bat, nahiko berezia, maiaren bueltan 4 emakume, 80 urtetik gora esango nuke, nahiko adinekoak, eta 4 emakumeak hor jiji eta jaja eta parrez eta ondo bazkaltzen, agian kartako jaki garestienak dastatzen hariko ziren, eta 4 emakumeak hizketan, hori adineko emakumeak 80 urtetik gora, eta ikusi eta esan dut, azteko, ze postasuna eman didan hau ikusteak, eta gero pentsatzeak, haian ni iristen naiz 80 urte izatera, ze hori ez digu inork bai ez datzen, pentsatu dut, nire gustuko litzaidak, ez? 80 urterekin lagunekin elkartu hemen astelen batean bazkaltzeko. Eta zora gara iruditu zait, eta hor nire maite duta. Promesez nekatu ziren zirenik jobiak maitale arrunta ren utopiak lastana egina raun ies egin dezagun koldarrekin Esterrurako piztienik iraultza galduarekin jada gortua den gorputzonekin bihotza egina raun Nere maite dut hemen dinuken pres, baina ez dakit oso ondo utzi dudan lotura. Kontua da, Twitterren ikusi dela norbaitek elkarbanatu dela bere esperientzia bat trenean, eta trenean zijoala ondoko eserlekuan. Bazebila familia bat, eta, alabak ez dakit, 5-6 urte, eta nahiko aztoratuta, trenean aspertuta, noiz hasiko dau. Sara Salamo izan da. Bai, ikusi duzu? Bai. Vale. Eta kontua da, berak kontatzen zuen, ze gogo sentitu zuen zerbait esateko, ez? Familia horren aitari, edo ez dakit, parte hartzeko momenturen batean gertatzen ari zen hortan, ze aitak esaten zion alabari, espazia isiltzen, espazia lasaitzen, zaplasteko bat emango dizut, edo joingo dizut, ez? Eta, reakzio asko egon ziren, azkenean berakumeari begiratu, ea margotu nahi zuen galdetu, atera zuen kuadernotxo eta boligrafo bat, eta umea pospozik margotzen, eta den ondo. Baina, atentzio eman dit, zenbat reakzio egon dion, eske esageratu batzuk zeate, eske kapoi bat edo zaplasteko bate garaiz batzutan ondo dago, eta batez ere, diskurso bat, pentsa ez, den hoi hemen beti danik, bat belaunalditan, ezi gaituzte, laupa hor zaplasteko eman da, eta izu, ez daukagu horrelako tararik. Eta hori irakurri nuen konturatu nintzen, ez daukagu horrelako tararik. Tararik, tururu. Zuk uste duzu ez dagoezula tararik. Zebia nola gauden, eta nola dagoen gure osasun mentala, eta nola dagoen gure gizartea xisko eginda, eta ze behar dauzkagun, eta dena ez da izango gure eziketaren errua, baina zati bat, akaso bai, eta tira, ez da egite. Ontzaitezke erabat ados edo ezain ados pertsona honek, Sara Salamok esaten zuen honekin, baina hortik esatera ez zaplastekoekin ez egintuzten, eta ondo asko atera gara, behar dira, potorrak edo obarioak edo muturra hausnarketari gabe esateko ez gara ingaizkiatera. Nire horren diskurso horrek ematen dit, sekulako nazka, ia esan.
niri ez dakit ez, nobatadak egin zizkidaten unibertsitatean eta ondo nago, beraz, ohitura horrekin jarraituko dugu. Nik musika taldea sortu nuenen gaztetan irratian ez zuten jartzen eta nintzen kexatzen. Edo hori ez, nik ere egin ditut praktikak ezerezaren truke, eta orain ezagitzen enpresako eskubideak aldarrikatzen dituzte. Jabea naiz eta, osea, bai. Hori da nire maite duta eta nire maite dut eza. Ez da zer den ziur. Oraindik baina batu. Eta Arratsaleko 4:21 diren honetan, gaurko saioa abiatzeko moduan ere bagara, beraz zaudete hor, hemen naiz irratian, segituan protagonista mordoa izango ditugu eta gurekin hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait to need a hit. Baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Ez dizuegu gezurrik esango, ezkabiltzan musika honen giroan egun osoan, ez gaude horrela, ez dakit, super excitatuta etengabe, baina nahiko kitzikatuta bagabiltza egia esan gure hype pertsonalarekin. Edo beste nolabait esatearren, atzo zuekin elkarbanatu genuen labankadaren aurrera pentsa horrek, gauzka, neurri batean hola, urduri xamar, aztoratu xamar, badugu WhatsApp talde bat Goiuri eta biok, lehen aipatu dut ez, gure osasun mentala, zaplastekoak eta bare, zaplastekoak kaizki, hemen esan du Jon Etxabe Arzuagak, zaplastekorik ez, ondo Etxabe, ondo jaiz. Baino, horrek ez esan nahi, gero bakoitzak gure taratxoak ez ditugunik, eta batzuk dira taratxo jatorrak. Gure lagun Nerea Loyola eta Uxu Errazkinek dauzkaten bezalakoak, pitzadura sano eta jatorra dutelako eurek. Uxue, Nerea, arratsaldeon, eta ongit horri bigarren kafera. Arratsaldeon. Ez, badauzkagu gure pizzaduratxoak, baina pizzadura sanoak, jatorrak, bizitzari beste modu batera heltzea esan genezake, ezta? Maitagarriak, Edo hola maitatu behar, ezta? Beharko, ez dugu beharik. Bueno, atzotik ezagutu dute dagoeneko, 7 aldizkarian, sare sozialetan, naizen eta bigarren kafearen plataforma digitaletan, gaur eraritu gara irratien entrevista eskintzen Goiuri eta biok, irakurri dituzue naizeko kultura alorrean, eta baita 7 aldizkarian, Uxu Errazkinek eta Nerea Loyolak egindako entrevista, eta dagoeneko esan dezakegu, labankada badatorrela, eta labankada zer den, gu saiatu gara lehen kontatzen. Ez da gizue, Nerea eta Uxue, Goiurik ze tensio bizi izan duen, nik spoilerrik egin ez nezan, gaur naiz irratian lankidek entrevistatu gaituztenean. Izan da, oso momentu txarra, asko sufritu dut. Jode, zuk sufritu baduzu, nik orduan, ez dakiz ere ingo duan. Arriskoa ikusi dezu hor, Goiuri. Bai, gertu. Bai, eta hasi aurretik ibilinez negoziatzen, esan dezakegu hau, eta bai, ez dakit zerbait kontatu beharko dugu, eta hori bai, da beste hau, eta beste hau ez, eta aurreratu ditu gauza batzuk, ez, pentsa, adibidez aurreratu dugu, Irati Jimenezek bere pertsua izango duela podcastean, egoia berriro sufritzen ari da, ize polita dan momentu. Ez que Inigo Asensiok labankada jasoko du, labankadan gertatzen dena kontatzeagatik. Ez, lasai. Kontatu dugu, dagoeneko promoan entzun dutela, gure entzulek Uxu Errazkinek baduela bere papertxo bat hor,
Eta hori ere zazpigan agertzen da, eta kontatu dugu ere, Nerea Loiola kamio txiki bat ere egiten duela, kotxabak nahi zuen, enbidia pixka bat zuen, Uxuek bere hotxa badu, da nik ere nahi dut, eta sartu dugu hor bere zatitxo bat. Askoz gehiago ez dugu kontatu. Eta ez dugu kontatu behar. Aizue, Uxuen Nerea, literaturaren mundua oso presente dago podcast honetan, labankadan, hori aurreratu dugu. Eta atzozkeroztik buelta batzuk eman ditu. Buelta batzuk ez, milaka buelta batzuk eman ditu hor Instagramen, Twitterren, WhatsAppetan barrena, aurreratu genuen promoak. Zer dio literaturaren munduak, zer dio literaturaren ekosistemak labankadari buruz? Uxu, aziko, osea... Vengo, Uxu, eso así. Nik ez du jaso pitrakik, osea, que, venga... Zu hasi honekin, a ber. Bueno, a ber, ni guaindikan oso tantaka iritsi zaizkit horrela bizpairu mezutxo, baino danak izan dira gogoz, bat-ematek ere esan digit beak pentsatu zula zute bat sortzea Durango, baina, bueno, gure ideia hobea iritsi zaiola eta datorren urteako itxoingula zutea sortzeko. Eta hola, ez dakit. Piskat, nina eskitatuta eta ikaratuta. Ni gauza, onzi betean. Bai, ni berdin nago, bai. Ikaratuta bereziki, zakite nola hartuko duen literatur mundua agutzi. Baina, bueno, pozik, aldi berean. Me and my inferiority contest, I'm not winning, but I'm having a kontatu edo galdetu digute, ea lau kapitulu horietan, lau atal horietan, nolako evoluzio izango duen tramak, jendeak gauza asko nahi ditu jakin, baina ez da egitzen bat konta daiteken. Bai izan dezakegu, Uxu eta Nerea, azken ataleraino, dena ora airean izango dela. Eta lau ataletan, gauzak azkar xamar gertatzen direla. Podcastaren atalak ez direla lauzegiak, 10 minutuen bueltan ibiliko direla, eta hortxe gertatuko direla, ez da? Bai, hori da, guk geneukan buruan, Agatha Christieren liburuak ere oso, askotan aipatzen dira podcastean, eta guk ere hori izan ditugu, ez? Adibide gisa, eta nik buruan neukan hori amaiera aldean, beti dagoela kapitulu bat, non Poirotek, ez, esplikatzen du dena, ez? Eta ematen ditu traman gertatutakoak eta horiek harritzen ditu, ez? Zein den hitzaia eta hori guztia. Eta orduan, pixkat hori adibidetzat hartuta, saiatu gara horrela egituratzen, ez? Nereak honen inguruan askoz gehiago daki eta berari utziko diota zaten, baina gutxi gora bera hori. Bai, oso ondo esplikatu zu, eta gero igual hori ez, azkenean kapitulo batetik besteako transizio hortan ere, beti daude ez usteko giroak, edo entzuleak espero ez ditunak, edo espero ditunak agian, da, dana argitzen doan einean korapilatzen doa baita ere, azkenean guztiz argitzen dene arte, eta nik uste tinigo aldan gutxiena kontatu behar dela aurretik, Bai, disfrutatuko dute, hori, pixkanaka jasoz, pixkanaka dastatuz, ikustet asko zodea dela, spoilerri gabe. Ez du askoz gehiago kontatuko, gainera, pentsa dezakegu, gu bezalaxe gaur aipatu dugu, aste arraroa, Durangoko azoka badator, bihar dagoeneko estanden montaketa, gurean izango gara gure seta montatzen, lan asko pilatzen zaigula denoi, eta Nerea Loiolak eta Uxu Errazkinek, aipatuko dugu hemen gure lagun, gure podcastaren gidoilari, eringo editora da Uxuen, Nerea Loiola idazlea noski, eta zuek ere baduzuela zuen lana Durangoko azokara begira, beraz ez dizuegu denbora gehiagorik kenduko, bi gauza esango dizkizuet oso garrantzitsuak. Bata, ostiralean itzordua dugula Nerea eta Uxue. Ez duzu WhatsApp erantzun. Oiba. Egia da, bai. Ni, aputatuko naiz. Ni lotzen nahi naiz, pixka, negoziatzen nahi naiz hemen etxean, eta izan da, aipatu plana eta diume gaixotu gintzaizkitirutik. Osea, pixka, negoziak eta gogorrak dijoazte, baina gogotxo.
Bueno, gogorra izango da batentzat Durangoko azoka, baina norentzat gogorra izango den jakiteko ere entzun egin barko duzue. Ostegunean, arratsaldeko 6ak baino lehentxeagomen bigarren kafean estrenatuko dugun labankada. Nerea Loyola eta Uxu Errazkin bihar edo etzi edurrengoan Durangoko azokan ia egunero ikusiko dugu elkar, eta esateko nuen bigarren gauza da, kafean nahi baduzue, bigarren kafearen gunera hurbildu eta guk aterako dizuegula. Eta kafezaleak ez pasarete, ez hurbiltzeko. Ez zaretela orduan ongi etorriak. Uixu bana. Agur. Adio. Forever, I never thought that I could ever be this happy. Yeah, baby. My prayers were answered for you came in the nick of time. Whoa, whoa, whoa. I got this feeling that you're going to stay. I never knew that it could happen this way. Before I met you, I was falling apart. But now at last I really know that we are two hearts that beat as one. Arratsaleko 4:00 pasatxo eta gu bagoaz aurrera bigarren kafean, gonbidatu gehiago eta protagonista gehiago agurtzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Herria zimendutatik hastekotan, zimendua hezkuntza da. Eta etorkizunean helduak izango diren pertsona txiki horietan inbertitu behar da denbora, dirua eta batez ere ilusioa. Hori zen Jose Maria Uzmendik sinetxi eta borrokatutako ideia. Batzu dira euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez duguna galdu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago anai, guk ere bai, zuk ere bai, esan euskarari bai. Euskal hezkuntzaren eredu propioaren alde lan egin zuen. Jolasaren, euskeraren eta hezkuntzaren gaitasun transformatzailearen defendatzaile sutsua izanik. Ikasi egitasmo pedagogikoaren arima izan zen. Bera izan baitzen egitasmoaren sortzaile eta bultzatzaileetako bat. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Ikasi egitasmoak guztientzako eskola bultzatzen du, eta aurra erdigunean jartzen duten pedagogia konstruktibistetan sakondu zuen hasieratik. Hezkuntza nazionala, irakasleena, baterakoia, irekia, plurala eta independentea dira hasieratik aldarrikatutako baloreak. Horixetan oinarritzen da proiektuaren bizkarrezurra, ikasi aldizkaria. 1985ko ekainean argitaratu zuten lehen alea, eta hainbat irakasle eta kazetari aritu dira erredakzioan ordutik. Bai euskarari, bat korrika, bi korrika, milaka korrika. Ikasik, hainbat egilerekin batera, besteak beste Lorea Agirre, Joseba Sarrion Handia, Jon Sarasua, Kristina Marderas, Maialen Lujanbio, Pirritx Porrotx eta Marimotots, Jose Mariren lana, bizitza eta batez ere balioak jasotzen dituen liburu argitaratu du, Euskal Pedagogoa lokatzetan izenburupean. Eta gaurkoan, horretaz hitz egitera etorri dira gurera, Olatz Dasagabaster eta Ainara Gorostizu. Arratsaldeon eskak. Arratsaldeon. Mikel Agirre Zabalak behin esan zuen Jose Mari kemen eta argi handiko pertsona zela, indar berezikoa eta bateratzailea. Batik bat hezkuntzara bideratu zuen bere lana, baina hezkuntza herri bat josteko are gisa ulertzen zuen, eta beti balioetan oinarritzen zen. Gure entzulei eta agian ezagutzen ez duten ainola azaldu zenieke nor den edo nor izan zen, hobeto esan da Jose Mari. Jose Mari herri honen balioetan sinisten zuen pertsona bazen. Guztiz, eta herri hau aurrera eramateko bere jostorratza edo esaliteke hezkuntza zela, ezta? Hezkuntzaren bidez herri hau josi nahi zuen, herri aurrerakoi bat, herri ezkertiar bat, aurrak pertsonak erdigunea jarriko zituen herri hobe bat. Pasioz bizi zuen hori Jose Marik, eta egiten zuen hortan, eta egiten bidean zituen lankide guztiei, bide guztiei bere pasioz ziren pertsona jolasti bat, bai. Oso baikorra, ezta? Indarra handikoa, esango nuke nik ere. Ausarta, balio pila batez hor, sarrera eder hortan aipatu dituzu ikasiren balioak, eta horietxe ziren Jose Mariren balioak.
Gero aipatu duzu baita ere pertsona bateratzailea zela, ezta? Eta nik uste dut horrek liburuan isla handia duela, ezta? Jose Mariren izpiritu bateratzaile hori, izpiritu zubigile esan dugu ere bai liburuan, ezta? Berak bere ametxetako bat hezkuntzari dagokionez ametxik handiena ziur aski hezkuntza sistema nazional bat izatea zen, eta pixkat horri begira eta hori helburu hartuta saren gaineko, lurralden gaineko bateratasun bat nahi zuen eta hortan jarri zuen indarra hasieratik, ezta? Batez ere esango genuke igual 93ko publifikazio prozesu ora, Buesa legea bultzatutako prozesu ura oso gogorra izan zela berarentzat, harek asko markatu zuen, eta horren aurretik, batez ere horren ondoren, ezta, bere indar guztiak bideratu zituela batasun hori lortzera eta denen artean ekin eta aurrera egitera hezkuntza munduan. 1985ean, hainbat irakaslerekin ikasi egitasmo pedagogikoa sortu zuen. Nondik jaio zen ideia eta nora heldu nahi zuten egitasmo honekin? Batzek esan da bezala, 93ko publifikazio lege horrek zauri asko ireki zituen, ezta? Oso ondo sendatu ez diren zauriak. Ordurako, buelta hortan Jose Mari Lab sindikatuko hezkuntzako Gipuzkoako ordezkaria zen ikastolen aldetik, eta lehendabiziko ordezkaria izan ere. Eta, errepide asko zeharkatu zituen, ikastetxe asko ezagutu zituen, irakasle asko, eta, hortik joan zen ikusten ze hutsune zituen euskal hezkuntzagintzak. Eta bere nahia izan zen bilgune eta formazio gune bat sortzea euskeraz Euskal Herriko irakasle hoientzat, ez? Konprometituentzat esan behar nuen, baina uste zabalago zela. Eta, hasieratik izan den asmoa Euskal Hezkuntzagintzak zituen hutsuneak betetzea. Hortik sortu zen ikasi, eta balio horietan jarraitzen du gaur egun ere, ezta? Irakasleen bilgune izan dadin, eta formazio hori eskaintzeko. Hortik etorri da, lehendabizi aldizkaria etorri zen, ikasi izeneko aldizkaria, eta ondoren etorri dira formazioak, materialak, etorri dira aur jolasak, etorri dira pelikulak, bidaia pedagogikoak, etorri da hezkuntza proposamena, hortik elikatu da, etengabe hezkuntzagintzak dituen hutsuneak, ez da, olatzek esan bezala gaina ikuspegia lurralde osokoa, sare ez gaindikoa, ez, elkargune, bilgune izatea hori izan da funtzionar nagusietako bat ikasirena, Jose Marik amets hori zuen, behar hori zegoelako Euskal Herrian, eta bere moduko hainbat irakasle konprometitu Euskal Herri osokoak batu zituen ikasi sortzeko. Gaur egun ez dakit, baina esango nuke garai hartan, 1985ean, pedagogiaren inguruan euskara hutsean argitaratzen zen aldizkari bakarra izango zela, ezta? Eta gaur egun. Gaur egun ere bai. Liburuan jasotzen den bezala, han joan ziren Jose Mari eta beste ikasikide bat, Bilbon, publizitate eske, ATJ, denek estentzieten, ez zutela lehendabiziko zenbakitik aurrera egingo, ezta? Eta, 274. Igea prestatzen noain bai. Hasiera hartan inor gutxik sinesten zuen euskeraz hezkuntza aldizkari bat egin zitekenik, baina Jose Marik hasieratik transmititze zuen grin eta pasio, eta zuek aipatu duzuen bezala, baikortasun eta ilusio horrek ekarri zuen taldeak aldizkariaren 0 alea argitaratzea, 1985ko maiatzean. 2020an bete zituen beraz 25 urte aldizkariak, baina Jose Mari etzen onaino iritsi. Ez, 25. urte horrenera etzen iritsi Jose Mari. Duela otsailean 3 urte egingo ditu hil zela, pandemia aurretik gaixotu zen, eta, 20. urte horrena bai ospatu genduen, eta Jose Marik, liburuan askotan aipatzen den bezala, bisio luzea zeukan, eta, urtetarako, esango nuke lana jarri zigula. Bai, unkitu iten nahi zeu gogoratu hutsakin. Bai, egia esan, tristea da 25. urte horren horretara ez iristea,
Baina, bueno, guk uste gure bere legatuakin jarraitzen degula, ez da, liburua hortara dator, bizi zen artean eta ikusten genuen erarik ja gaixotu zela Jose Mariren legatua jasoz, esaten genion, elkarrezketa bat egin nahi geniola, beti luzatzen zuen, ja, oso gaixo zegoenean ere bihar etzi damu eta beti luzatzen zuen, omenaldi kutsua zeukan hori guztia saiestu egin nahi zuen, beti protagonismoa ez zitzaion gustatzen, ez beti fokuetatik aparte egotea gustatzen zitzaion, eta hortaz, esaten genion, edo elkartu argea lagun guztiak bazkari bat eiteko, eta omenaldi kutsua zeukan hori guztia ez zuen nahi izaten. Eta, goio inkitzen naiz 25. urte hurrenean ez da egon, bere legatua, ez? Guk daukagu, eta bere legatua da azkenen liburu hau. Asmo horrekin egin dugu behintzat. Jolasaren, euskararen eta hezkuntzaren gaitasun transformatzailearen defendatzaile zarete, eta aipatu dugu aldizkaria bera ere hildo horretan kokatzen dela, baina argitalpenarekin batera urtero mota ezberdinetako ekintzak sortzen dituzuela. Eta ikusleentzako bideo bat ekarri dut, zatoz jolastera jolasen altxorra eta ilargiaren sekretuak ikasik ere parte hartu zuelako bertan. Polita izan alda? Ai, neri ederra gertatu zait. Astoa, ez da inun ageri. Sokaz lotu beharko dut. Izkutaketan jolastu nahiko zuen. Eta gu jolastuko bagenu? Ados, nik zenbatuko dut. Askuta gaitezai! Ne, sasoian daude. Nikon hartu ardun ni neu eduki hauek kontsumituz hazi eta ezitakoa naizela. Eta ziur nago... Eta ez hain dela espaldi. Eta ziur nago ni bezala Euskal Herriko hainbat eta hainbat gazte identifikauta sentituko direla. Baina zoritxarrez, denbora gutxian garaiak asko aldatu dira eta digitalizazioa jokoan sartu den honetan, esango nuke aurrak atzerriko edukiak geroz eta gehiago kontsumitzen dituztela, eta plataforma digitaletan euskararen presentzia kezkagarria dela. Nola ikusten duzu zuek egungo panorama? Galdera potoloa da. Bai, oso potoloa da. Alde batetik, eduki digital horiek ez, pantaiak euskera zen mugimenduakin bat egin ziurrenik ekarri barko genituzke euskerara, baina, gu uste hortan gaudela, ez gu lokatzetan ibiltzearen oso aldekoak era, ez bakarrik liburuaren izenburuak eta ez da, jakin minetik dator ikaskuntza, esperimentaziotik dator ikaskuntza, eta segurazki eduki horiek guztiak euskaratzeak lehen esan dugun importantzia izan arren, uste dugu pantaila gutxiago behar ditugula. Oraintxe bertan, ikasik antolatu ditu pasaden, asteburu honetan ez aurreagokoan izan ditugu jardunaldi batzuk, hizketan hasi ezinik, eta etorri da gure gana Zira Rodriguez izeneko psikomotrizista kanariar bat, eta mahaigaina jarri digun gaia izan da, hainbeste gaudela helduok pantailai begira, oso gutxi komunikatzen garela aurrekin, eta aurroiek oso input gutxi jasotzen duten ez hizkuntza aldetik komunikazio eskasa duten ez helduekin, hizketan hasteko zailtasunak dituztela, ezta? Beraz, noraino iritsi garen helduon pantaila zaletasuna esan behar nun, baina mendekotasun honi dagokionez, ezta? Bai, nik uste dut hori, ezta? Hizkuntzaz haratagore inbarko genuke hausnarketa pantailen erabileraz, ezta? Eta horrek gaur egun aurren garapenean sortzen dituen eta batez ere etorkizunean sortuko dituen arazo guzti horietan jarri behar degula arreta, ezta? Ze ez gara jabetzen, baino nik uste dut arazo potolo bat sortzen nahi dela gaur egun, eta horrek ondorio kaltegarriak eukiko ditula epe motzean eta arreta jarri behar degula horretan, ez? Eta dituela, ez, pantailekiko mendekotasuna gero eta adin txikiagoetan ikusten ari gara, nera bezaroan zer esanik ez, eta horre guztia gainera, gure datuak nori ematen ari garen, kontuan izan gabe, ez da, estatu batuetan dauden multinazional batzuen esku jartzen ditugula, gure eta gure seme-alaben eta gure ikasleen datu guztiak, ez, zer pentsatu ondia eman barko liguke. Jose Marik arrasto sakon utzi zuen euskal hizkuntzan eta
gertukoenen bihotzetan. Esan duzu omenaldizalea etzela, baina bere izena duen beka bat sortu zuten, eta orain bere pedagogian oinarritutako liburu bat sortu duzue bere omenez, gainera etzarete izan gutxi liburuan parte hartu duzuenak. Nola moldatu zarete inbeste egile elkarrekin eta elkarlanean aritzeko? Ba, oso ondo. Bai. Ze ona, nola moldatu ondo? Bai, esan oso ondo. Batzuetan, lako bidaia luzeak egitea, bidaideak edo bide lagunak errazak diren, erosoak edo egokiak edo direnean, erraza gertatzen da. Eta liburu honen kasuan, nik uste horrela izan dela. Hasieratik, genekien, Jose Marire eskainetako liburu bat ezintzela izan biografia arrunt bat bera ere etzen, arrunta behintzat etzen, eta zentzonean diotau. Eta, bere balioak, bereziki bere hezkuntza balioak jaso nahi genituenez, eta Hernanin egin ahal izan genion omenaldian ere hitz batzuk berreskuratu genituen Jose Mariren hitz batzuk edo balio batzuk, ausardia, euskaltzaletasuna, zaintza, besteak beste. Eta orduan, horietatik tiraka, hainbat egileri, hitz bana proposatu genien, ABD forman, zaiena izan zen, galbaea, edo zein eskatu, lagun pila bat zituen Jose Marik, ikasitarrak ere asko gara, hortaz, ariketa hori egin ondoren, eta bera definitzeko buruan hitz batzuk genituelarik, horiek jostean nahiko erraza izan zen, guztiek lehendabiziko momentutik esan ziguten baiezkoa, eta zaiena izan dena, artistaren baten luzapenak izan dira. Ze gero, liburua Einauta Jartzauenak diseinatu du, ilustrazio guztiak ere berak egin ditu, eta berarekin lan egitea plazer bat izan da, oso erraz jarri digu guztia, erraza izan den bezala, liburua egiteko laguntza eman digute Hernaniko udalak, Olaso Dorreak, Iparregoa Fundazioak. Eta Iparregoa Fundazioak, eta horiekin lan egitea erraza izan da. Ariketa unkigarria polita izan da, dolu bat egitea ere izan da guretzako. Baia 3 urte doaz, baina bulegoan sarreran badu bere argazkia, eta oraindik ere askotan nik uste pentsatzen dugula. Eta honi Jose Marik nola erantzungo lioke? Bai, pentsatu eta bileretan ere bai, ezta? Batzutan igual zalantza bat edo sortzen zaigunean, eta Jose Marik zeingo luke momentu hontan. Eta orduan ez, horrek bai batzutan laguntzen digu alde batea edo bestea jotzen, ez? Bai, liburu egitea erraza izan da. Erraza, polita izan da, aberasgarria, oso bitxia izan da, hainbat egilerekin edo elkarrezketatuekin geundenean oso garai desberdinetako jendea izanagatik, adinean oso desberdinak izanagatik, oso antzeko balioak nabarmentzen zituztela. Batetik, olatzek esan da bezala, ez, bateratze hori, ez da, Agnès Duforen gana joan ginenean Lapurdira, balio horrekin bat egiten zuen, edo joaten garenean, ez dakit, bere oso gertuko beste baten gana, Mila Pezetxe irakaslearen gana ere, berdin, ez, batzen gintuen horri begiratzen ziola, eta niretzako hori izan da, gauza, oso indartsua, oso jende desberdinak, Jose Mariren gandik, balio oso berdin horiek nabarmendu izana. Eta gero, ez dakite, entzulek ere ez dute liburua ikusteko aukerarik, eta beste, berezitasun bat edo, ez dela ohiko biografia bat, ez da, igaitz egiten egile asko dituela liburuak, eta antolatzeko modua ere berezia izan da, ez da? Atik zetara deskribitu dugu Jose Mari denen artean, ez? Izki bakoitzak, Jose Mariren izakera, balioak, edo bere ibilbidean garrantzitsuak izan dituen alderdiak jasotzen ditu, ezta? Eta hitz hori izan da nolabait, hortik tira dugu denok, ezta? Horri dagokion, izki horri dagokion atala osatzeko. Eta Inarak esan duen bezala, badira hainbat ideia, etengabe errepikatzen direnak, ezta? Gaur bertan ikasiko beste kide batek esaten zigun, liburuan zehar bi hitz ikusten zituela berak etengabe, ez? Besarkada eta irria. Eta aurrekoan ere, Jose Mariren liburuaren aurkezpena egin genuenean ere,
Amildutakoek ere hori nabarmendu genuen, ez da, behin eta berriro. Ba bere besarkadak, ematen zituen besarkada hoien goxotasuna, ez da, eta bere baikortasun hori, dana irribarrez egiten zuela, eta ez bera bakarri baizik, eta gaitasuna zuela ingurukoengan ere ilusio eta poz hori eta baikortasun hori transmititzeko, eta zabaltzeko. Entzuleak ezin du liburua ikusi, batzuk bai streamingez jarraitzen gaituztenek ikusiko dute, baina nolabait ikustaraziko diegu liburu dotore, sendoa, oso karratua, diseinu aldetik ere ilustrazioan ere, mimoz eta zaintzaz jositako liburua, baina kaso ikustarazi barko diogu zein den liburu honen xedea, aipatu duzue ez dela omenaldi bat soilik, ze omenalditik ere badu esango nuke nahi da ez dela biografia bat, baina badu zerbait Jose Mariren bizitzaz, eta kaso bai esan dezakegu pedagogiaren giroan behintzat kokaturiko liburua dela, ez da esan daiteken pedagogiari buruzko liburu bat denik, horre ez da uste dut badaudela helburu ezberdinak dantzan eta argitzen lagunduko diguztuzuek. Bueno, lehendabizi liburu egin dugu Jose Mariri zor geniolako. Hori bai, ez? Jose Marirena ezagutzea merezi duen bizitza bat izan da. 40 urte luze, 40tik gora urte herrigintzari, euskalgintzari eta hezkuntzagintzari emanak, ezta? Eta uste dugu bizitza hori ezagutzea merezi duela. Uste dugu eredu dela eta eraberean akuilu dela, ez? Horrexegatik egin dugu liburua, euskalgintzan dihardutenentzat, bereziki hezkuntzagintzan dihardutenentzat eta herrigintzan dihardutenentzat eredu bat delako, ez da, halako konpromisoz, halako irribarrez, halako baikortasunez lan egin duen pertsona baten bizitza ezagutzea, ez da? Eta uste dugu ezagutzeak merezituela egindako lana, baina baita ere egiteko modua. Olatzek esan da bezala, ez, irria eta besarka da. Horiek dira hainbestetan nabarmentzen diren hitzak, ez, esaten ziguten liburuan. Eski Jose Mariri ez esatea ia ezinezkoa zen. Besarkada batekin gonbidatzen zituen kriston marroietara, baina irribarre batekin zuere bazindoa zen berarekin batera, ez da? Hori zen bere egiteko modua. Egin dugu zor geniolako, merezi duelako bere bizitza ezagutzeak, bere egiteko modua ezagutzeak, eta irakaslei ere, bereziki irakaslei, baina egia da bai euskalgintzan da herrigintzan dihardutenei, ze Jose Marik hezkuntza eskolako hormetatik oso kanpora bizi zuen zerbait izan zen, hezkuntza ez formalari garrantzia handia ematen zion, eta herrien eta herritar guztion hezitzaile rol hori ere garrantzia handia ematen zion, gero bereziki oinarri sarean gauzatu zen horri, eta horiei guztiei ere zor genien, ezta? Hasierako asmoa zen Jose Mari demagun laben ezagutu zuen norbaitek edo bidaia pedagogiko batean ezagutu zuen batek ikus zezala ze abaniku zabala zeukan Jose Marik. Euskalgintzaren lokatzetan nola ibili zen, baina eraberean ze zaintzailea zen. Edo munduarekiko zer nolako ikuspegia zeukan, ez? Oso paleta zabaleko pertsona izan zen, eta nahi genuen hori guztia jaso, ezta? Berari zor geniolako, baina zor geniolako baitaren ikustet legatu hori zabaltzea, ez? Herritar orori, irakasle izaten dut bereziki, uste dugulako irakasle guztiek irakurri barreko liburua dela, irakasle guztientzako aberasgarri dela olako pertsona bat ezagutzea, eta hori, zor genion bai berari eta bai herritarrari. Ziur nago entzuleen artean izango dela, liburu hau irakurtzeko irrekitan dagoen nor edo nor, eskuratzeko aukera egongo da, Durangon izango zarete, zer egin behar du entzuleak liburu hau esku artean izateko? Durangon izango gea, eta gero aukera izango da baita ere, gure webgunean erosteko aukera ere izango da, bai. Eta liburu den darruntetan ere. Eta liburu den darruntetan hori da, bai. Gaur egun ja aztu itezeko. Bueno, liburu den da arruntetan errez duzue, ikasi.eus webgunean ere topa dezakezue, gainera bertan sartu eta hor banera handi bat topatuko duzue, erdi-erdien, Euskal Pedagogoa lokatzetan, liburua salgai izango da Durangoko azokan eta ikasiren webgunean, eta bertan klik eginda,
klik gutxitan lortuko duzue zuen etxera heltzea, eta ez da gizenen beste bidea, noski, aste honetan guztian zehar, Durangora bisita egin, eta bertan, ziur liburu erosteko bakarrik ez, ikasiko lagunekin, sola salditxoa egiteko, eta Durangoko azokak eskaintzen duen ezurra aragizko harreman horietatik ere, gozatzeko aukera izango duzue.
niri begira zaudete eta pentsatzen dut nire zait zaudetela, baina nik zuek ez zaituzten zuten. Hemen badago, eta mikrofono denak itxita dituzuela konturatu naiz. Ba, orain zentzuten gaitu Iker. Eta nik eta YouTubetik entzuten ari ziren guztiek, ze konturatu naiz, hemen ebilen keinuka lerdo baten pare, baina den ikusten. Nik uste nuen esan aizen igula Iker zera zela, zure etxeko piano zoragarri hori zain nuela, bisiren joan nahi nuenean jotzeko, eta Iker joango naiz piano jotzera, eta enizun ulertzen bat, zertan. Ba, hone bilen, bueno. Baina ze bizibili naizen konturatu naizela, hirurak pantailari bera, eta da, ez? Hori ere jakin pixkat egiten, Bai. Ondo ari zara. Aipatu ditugu Iker, nobedaetako batzuk, asteko, kontzertuetarako sarbideek sortuko dute Durangon lehenengo burua uste askorentzat. Baita guretzat ere, lanerako garrantzitsua izaten baita, kontzertu horietan egotea. Bai, iaz gogoratzen dut, zenbat sarrera eskuratu behar izan dituen, eta PDF-ekin zero keria biltzen duen, hau izango da, bukerarako jatzen ditzen, eta esaten zidan, segizak barura, eta bai, baina gogoratzen dut, gure uste esente, eta horrengoan gehiago, alde horretatik, gonbidapen sistema nik mantendu egingo nuen, hori foroa kontrolatzeko, batetik, gero iriki baldin badago, tokiri baldin badago, lasai, lehen urten ere horrela izan zen, ez? Baina, karo, ez dakit, bertan, ez dakit, jarri barko dugun, kanpinden da txikiren bat, edo, right? Oraintxe egin dudan gauzetako bat, hemen entzulek ikusi ere egiten gaituzte eta aprobetxatuko dut. Alako disko gogorraren fundan, hause sartu dut. Eta zer da hori? Tapatxo borobil bat, ez da egite, ez dut ondo ikusi? Tapoiak. Tapoiak! Iaz faltan botan dituen tapoiak. Ez tapoiak gaizki entzuten zelako, ez tapoiak entzun genuen etzitzegolako gustatu, baizik eta ez dakit gogoratzen duzun, inigoz, eta zuk ez dakitiko zuri komentatu nizun, Durango bukatzean zer esan izuen neukala. Tinitusa, akaso? Esan, belarri barruko agujetak. Nik ez nekien, existitzen zenik ere, ez nekien ahotxeneako maratoi horiek bukatu ziren arte. Zer duen ulertzen esaten duen, ez da otitis bat, ez da pitidoa daukadala, ez da akuiferorik, ez dago alakorik, zer da hau? Eta esaten duen, entzumen ebili dudala, exagerazio bat. Bai, irratien lan egiten dugunok orokorrean, nik neu behintzat, kaskoak ordu askotan jantzite izate honetan, eta normalan irratsaio egiteko niri gustatzen zait presio desente eukitzen barruan, gainontzekoena baino gehiago, mailaren volumen banaketa ikuste bezerik ez dago, nik beti gehiago behar dudala belarrietan, eta horrek sortzen du nekea, baina lehen urtean Iker, akaso Durangoko kontzertuetan plateruenan ere, okerrez panaiz aipatu genuen, presio gehiagizkoa ere bazegoela batzuetan, ez? Volumena altu xamar egoteko fuera zegoela, ez da? Soinu rockeroa batez ere, zegoela, prestatuta. Pena hori izan nuenik, gogoratzen ditut, esaterako esan ezinen kontzertua, Ibairen kontzertua, Estitxuren kontzertua, nola soinu aldetik, pena hori, maiko teknikaria zegoen une hartan, nahiko rockero tokatu zela, eta konfigurazio orokorra, ez, gero teknikari zaldatuta ere, nola konfigurazio orokorra rockeroentzako bezala zegoen prestatuta, eta kontrako aldean, ez, zenba gozatu genuen esaterako Josue Irozok eta lagunaken kontzertu. Bai. Bueno, aurten ere izango dira asko gozatzeko moduko kontzertuak. Ari naiz begira. Esango nuke, Ikerrek adidez Willis Drummond ikusi nahiko duela. Ez dakit zergatik uste duan, baietz. Bihar horion. Hortaz, etxeko lanak egin da joango naiz, ziur errepikatuko dudala. Ja dagoeneko gaur, herrira etorri naizenean Donostiatik, redakziotik, plazara gerturatu naiz, gaur gozategi jotzen du Orion, atzetik neroni musika jartzen. Eta teknikarien gana urbildu naizenean, anagertu zait, tabernatik, DJ Bull, egunero Orion izatengo baita DJ Bull musika jartzen. Eta agertu zait, eta esan dit, ostiralean egon nintzen atabalen Willis Drummond ikusten, eta haze kontzertu da, tarek esan nion, bihar daukagu, eta ostiralean, ez, ostegunean, guanitu dut, ostiralean. Begiratu, egin behar dut, hainbeste jaleo daukat. Hainbeste, ez egitatu denak.
egunean dago Willis Drummonden kontzertua, eta ziur errepikatuko dudala, esan nahi dut. Diskoa entzun da, zema gozatu dudan diskori entzuten, pixka sentsazioa ere bai, iaz Jose Erosok eta lagunak ekin nuen sentsazio hori badut, zuzenean espektakulo bat izango direla. Eta gainera atzetik, 8an, Kristonak jotzen du, eta Kristonaken disko ere rock klasikotik dator. Begira, jo. Hau, ez dago prestatuta, benetan esaten dizuet, Kristonak diskoa. Hementxe daukagu eta egia esan, bai da rock klasikoa eta pixkat, bueno, jendeak okatzearen, ze jende asko galdutango da, Kristonak, Iker nola esango du, eskean Kristoren, ez dakit, bizi berritze bat, bezala salduko du? Ez zai gustatzen gai gauza horiek esatea, baina bai. Baina bai, jendeak okadalin, handi dator, ez? Bai, esango dugu arratiko rock talde badela, aurretik beste talde batean ibilitakoak guztiak, eta suge batekin lotura duela disko honetan ere agertzen den suge bat. Ze aurretik logoan suge bat erabiltzen zuten, eta oraingoan ez dakit ikusi duzen, baina barrukaldean, a ber, ikusten den, saiatuko naiz, kroma justu berde izaten da, eta disko ere bai. Bueno, honek agerian uzten du, streaming ikusten dituzuen ontzako, Ikerren etxean ikusten duzuen Steinway isatxa hondiko piano hori ez dela berea. Begira, hemen agertzen da sugea. Epa, hemen. Bai. Eta hori bada bere ezaguarria. Hor mantentzen duten nola baiteret izenean. Baina, bueno, bai, salto egin dute pixkat atzera, eta rock klasikoko kontuak izango dira. Eta gero egun horretan, eguerdian, hori harritu zait Rodeoren kontzertua dagoela 8an. Eguerdirako, ez dakit bazkaltzeko postre gogortxa barra, baina desgarria. Baize, harritu nau ordenak, hor, ez? Piztiak ekin hasten da eguerdi partea mabietan, gero Ines Osinaga dator, Ines Osinagaren diskoak badu, gero beranduago izango den Neomakekin lotura nola baitere, baina tartean sartu dute Rodeo, eta horre pixka deskolokatu nau, ze estilistikoki, akaso ez, lotura gehiago izate bat zeukan, Neomaken atzatik piztiak jarri, gero ez dakit, baina, bueno. Horrelako kontuak, baina markatuta ditudanen artean, bai, ez baire gazuk esan duzu Willis Drummond, bai, Rodeo ere, bai, Rodeoren disko berria zuzenan entzuteko gogoz nago, udan entzun nituen, baina aurreko moirarekin ziren, aldaketa dago soinuan, bueno, ikusi beharko. Zazpian ikasle egunen ere aprobetxatuko dugu, zertxo gait, ez da, nik uste dut hori. Zebarkatu Iker, zazpian? Ikasle eguna dela eta aprobetxatuko dugula. Beti gara pixkat ikasle egu, ez da. Bai, egia esan ikasteari ez dugu, inoiz hemen atxedenik ematen. Nik badakizue, ez dakit zazpian, asteazkenean, hori da, indarrezen muz iritsiko garen egunaren azken txanportara, zelenengo eguna. Badakit doradoan. Bi proposamen daude hor oso onak. Bata, gorputza askatzeko goxuan salsa. Latza. Lehen urtean, aipatzen da, naiz irratiko lankideak izan ginela, dantza gehien eta onduen egin genuenak bateruenan. Eta hori, estitxuk binatxok bai ez da dezake, han izan ginen eta esango nuke Maite Bidarte, Goiuri ez eiza, Iker Gurrutxaga eta Lauok, ikaragarrizko flowarekin. Eta Maitena Salinas. Eta Maitena Salinas, egia da. Hace flowa. Goreti, badakizu zer dagoen, Koreografiak eta guzti, Bai. Oso pro. Eta, goxuan salsan, gorputza berotu eta gero, nostalgiari eta, ez dakite, Euskal Herriko rockaren historiako talde potolo horietako bati ere leku egin behar agendan Iker, ze Delirium Tremens izango dugu bertan euren itzulera honetan eta lan aurkezten. Eta Deliriumi errespetuosoz, baina Mikel Casares holtza gainean ikustatik berriroia, horrek, ez, baina batez ere pasaduen prozesu guztiagatik. Bai. Birak bertan bera utzi behar izan ditu. Behartzuen, ez? Musikak bizi duen pertsonatak, behartzuen, ez? Eta, hor izango da, bai, nik uste dut iluntze parte polita, iritsiko gara horraino. Ze aurrekoetan arazoak horri zaten gerituen, ez? Saioekin eta erredakzio lanekin eta bez ginela iristen iaia, baina azkeneko ordukoetara iristen ginen? Akaso, bai, kontua da indarrez nola iristen garen, baina egia da guretzat egokiagoak direla. Zemen ari gara, aipatzen izenak eta esan beharra daukagu, naiz irratiak alako desembarko egingo duela, porturatzea egingo duela Durangon. Bihar bertan izango gara hainbat
azpiegitura tekniko eta instalatzen, asteazken goizetik, ariako lankidek goizean goizetik helduko diotelako informazioaren ariari, eta hortik aurrera, Iker Gurrutxaga eta Garazi Kastaino izango dira, goizetan 10:00-tik 12:00-etara, musika eta kultura uztartuta saio berezi bat egiten, Iker, ze esango dugu, izango dela musikaritik, baina izango dela kulturariatik, bietatik, ez? Bai, musika erabiliko dugu gai bezala batzuetan, baina gehiago beste enfoke batzuk eman nahiko dizkiegu, eta horretarako ari gara lanean, behatza guretzatzen gabiltza, dena ondo irten dadin, denak nahi dugun gonbidatuak lortze bidean, ze, badakizu agenda kontuak eta erosamarrak direla garai hauetan, eta, lehendabiziko egunean esaterako kultur programazioari buruzko solasaldi bat nahi dugu osatu, atal desberdinetako kideekin, izan kultur programazioa herriko eragile gisa landu duen jendea eta zigilu txikietan elkartu dena eragiteko, ez? Bideo horretatik, gero espazio handiagoetan eta herrigintzatik, baina gero udalen babesekin eta sortu diren espazioetako jendearen nahi dugu bildu, eta aldela esaterako musika bulegoa bezalako erakunde bateko kideren bat ere bari gara lotu nahian, kontrasteak ikusteko, ez? Ze kulturgintzan eta hau pixka bat gorrotatuko naute, hau esaten dudanean, baina kulturgintzan badago pixka bat negar egiteko joera. Eta normala da, zara dut. Batez ere programatu behar duenak, eta beti diru falta dago, ez? Baina, karo, esaten baldin badigu, adibideat jartzearen, nizer dakit. Bilboko kafeantzukikoak negar egin behar badu, zer egin behar du Mikel Azulo bezalako espazioko batek. Eta orduan, beren arteko zulo eta horietan barna ibiliko gara, osaiatuko gara lehendabiziko egunean, baina baita beren indargune guztiak erakusten ere. Ez? Eta, polita izan daiteke. Gero bigarren egunerako nahi dugu, nolabait ere, amatasuna eta sorkuntza, sortzaile emakumeak amak, bildu nahi ditugu, sormene ere horren inguruan izan zelako galdakoko sormene horren inguruan izan zen, eta, bertako esperientziari begira, pixkat horren inguruan nahi dugu hitz egin, ze, ama izateko eta sortzeko modu desberdinak daudela argi ikusi dugu, hasi gara errepaso bat egiten, eta kontuatu gara ze perfil diferenteko amak daude. Eta, pixkat, hortan ere arrantzan ibili gara. Eta azkeneko egunerako, eta hau bai, iragarri dezaket itxita dagoela, Durangoko azkeneko eguneko ajerik, ostiraleko azkeneko, gure kasuan azkeneko programako ajerik ez badu inork behintzat. Musikaren inguruko, musika industriako atal desberdinak nolabait ere batzen saiatu gara, ikuspegi desberdina dutenak, eta batez ere ekoizpenaren inguruan. Izan euskarri, izan zuzeneko ekoizpen, izan estrategia komunikatiboak. Hori guztia lantzen, izango ditugu. Batetik, Kiliki Fresko, Beñat Rodrigo, Txinbaia, abeslaria. Bestetik, Lider Hernando, lider taldeko abeslari, musikari, eta besteak beste, musikarien sindikatuan gaur egun, zuzendaritza taldean dagoena, eta hirugarren tokian, Erritxia Izpuru, naizeko zuta bigila izateaz gainera eta garakoaz, bagabiga zigiluko kudeatzailetako bat dena. Hortaz, industriaren ikuspegi oso desberdinak, lan egiteko modu oso desberdinak dituztenak, eta adintartean ere desberdintzen diren hiru pertsona, eta guzti dugu hor, zerbait berezia sortu daitekela, gu horrekin emozionatu xamar gaude lehenengo egunetik, baietz esatzi beten esan genuen, hemen abez sortzen den orain, eta hortik aparte, izango ditugu batzuek bezala xeba, gonbidatuak, baina, gonbidatu eta izen propioen protagonismoa eta pixua zuen gaino, utziko dugu. Nahikoa lata ematen dugulako urtean zehar eta guk ere pixka bat hor. Bestelako gozak ere egiteko balio dutulako, zuk esan duzu, Durango oso polita dela,
hori entzuna ahal izan dut. Sartu naizelako naizeko webguneko streamingean, Eta erintzen entzutan ze polita den, eta guretzako ere, bueno, nozuek ere konprobatu zen duten, estandetatik ibiltzean, Aldamareko kafetegira joatean, bueno, hor sortzen diren hartu eman, eta hori guztiei, sekulako garrantzia eman behartzaiela Durango, nik uste, ze Durango zerbait egiten baldin bada da, komunitatea eta zarea indartu. Zalantzari gabe, eta kaso eztabaida guztien gainetik eta egin litezken ñabardura guztien aurretik horixe da, garrantzitsuena, beraz, bueno, alaxe beharko du, hausnarketarako espazioa eta hausnarketarako tarte horiek eskainiko dituzte Iker Gurrutxaga eta Garazi Castaño lankide, goizero 10:00 12:00 aipatu bezala musikariak, idazleak eta bestelakoak ere izango dira noski, eta arratsaldeko 6:00 bidean, 4:00 6:00, antzi izango gara, bigarren kafeko kideak, bai, saio bereziak egiten noski, Durango gala behartzen duelako. Igandean Marianitoara emango dizuegu. Hori da, larun batean arratsaldean bertan izango gara, 4:00 6:00, eta igandean eguerdiko 12:00 2:00 bertan estrenatzeko izango dugu Iker, bueno, dagoeneko hypena bihurtu dugun fikziozko podcast hori, labanka da, egunero saio amaieran emitituko dugu, bota. 18 bat daukazu etartean. 18 bat dugu tartean, noski, bai, Nerea Loyola. Lehen izan dugu uinetan, esan digu, 3 bi gaixo dituela, eta nola moldatzen den, egunotan, Durangoan, eta... Ume handiena gaixotzen etzaion bitartean ondo. Esan zergatik, bere umeen aitanik irakasle izan nuen. Eta badukau hain beste konfiantza hori esateko aina. Hori itzaiola gaixotu, ze Nerearen egunak dira hauek, eta aitatxo Horregatik diot. Umeetaz tiratzea, Horregatik diot, badakigu lan hori egokitu bertzaio zaintza, eta zaindu dezala, bueno, ark jai izango du eta, bueno, ez, akaso aztazkeran ez du jai, baina bai, bueno, hori da... Ponik erlazia den dena ere ez du kontatuko, Eta azten ez pentsatzen eta beti martxan. Bueno, bai, esan dut, Marianitoa iganden emango dizuegu, Goierori akaso irabazten badu, kroketaren. Aizu, igandean bali mazatoz, Marianitoare anariren ekarri, ze Gari eta Goroldiozko aurkezten izango da gurekin, igandean, ez da, Goiuri? Enaiz naizkiari? Agian. Uste non hori bai ez da dutazte goela. Ari nintzen baita ere sinadurena errepasatzen eta oso bitxi egin zait. Anari Alberdi irakorri eta Susa aldabenean eta, Susako estanda, liburu atera duela horrengoan. Bai, eta gurekin izango ditugu esaterako Loti Errena aurkezten Arkaitze Kano eta ez dakite Zart kolektiboko nor gehiago izango dugun gurekin Loti Errena aurkezten, zeia badauzkate buruan, Maite Larburu bera izango da, Maite eta Arkaitz Kano gurekin izango dugu Euskaltzalen topaguneak antolatutako Demasa sortzailea amate horren dema horren inguruan aritzeko aukera, Olaia Intziarte gurean izango da asteazkenean, haren kontzertu ikusteko gogare badundik, Iker, ordutegi zor erdipidean harrapatzen gaitu, arratsaldeko ordu 2:00, baina... Bai, gure, nik uste moldatuko garela, gainera, gero entrevistan, zuzeneko horren inguruan, aritu beharko dugu berarekin. Zuzeneko eklektikoena izango da, kaso, nik uste. Hortan Durangon egongo den guztietatik. Bueno, diskoak berak ere badu eklektikotik. Horregatik diot, nik uste dut, ikusita diskoa nolakoa den, ni zainago, zuzena zer egiten duen. Aurrekoan, bueno, beste, puntu eklektiko xamarra izan zuen beste zuzeneko baten izan ginen biok inigo, naiz eta ez duen hain eklektikoa diskoa zer da dut, Janus Lester. Goiuri ere bertan zen. Bai, egia, Goiuri gainera orduan esan nion, kontzertu bukatuta esan nion lenda biziko goza, Goiuri, non daude kroketak. Hala ere, Janus Lester Durangon ikusteko aukera ere izango da, esan nuke igandean izango den azken kontzertuetakoa dela, bueno, azken txampak horietakoa. Azken bigarren dela. Hori da. Haren ostean, burutiken kontzertua, 15 segundu disko orkesten, eta 13 ere izango dira, beraz, bueno, azken bigarrena bai. Eta nik badu gogoa, Janus Lester ikusteko Durangon, Iker, ez dute inoren gainatuko, kontzertua ikaragarri gustatu zitzaidan, baina enuen soinu aldetik kontzertua behar bezala gozatu, eta gogoa daukat, beste modu bat erantzuteko, eta, bueno,
nik hori, zurekin bat egiten du beste modu bat ere entzutekoa, zeure izan zen aurkezpen bat, eta ez zitzaidan, asko gustatu ditzaidan egin ziguten planteamendu bertan, ez zitzaidan iruditu ohiko kontzertu baterako formatua, ez? Zerbait oso berezia egin zutelako, baina ikusiko dugu Durangon benetan nola den, eta gogoratzen baldin baduzu nola sartu ziren, eta nola batu zen, izan daiteke ordu erdi bat, hola, izerditan blai bukatzeko horietakoa, Zalantzari gabe, esango nuke, lehenguan Janus Lester izan genuen gurean, labur izan bazen ere, formato akustiko ura, bionboen atzean ikusi genuen ura, kanpo geratuko dela plateruenan, eta ikusiko dugula, kontzertu ohikoago batetik gertu, baina dagoeneko kontzertuak dituen osagarri horiek guztiak lapikoan dituela. Eta uste dut hori oso kontzertu gomendagarria dela, eta Gorka Santestebanek dagoeneko idatzi digu esan ez. Ni ere Janus Lester ikustera. Ez da gizuzuk ezer, Gorka. Esango dizuetena da, atzetik datorren burutik taldeari ere egiteko tartetxoa mesedez, mereziko duen horietako badelako. Aurten, isil txamarren pasaren disko interesgarri horietako bat iruditu zait burutik taldearen ere. Erabat, ados, gurean izan genituen burutik tarrak hemen elkarrizketa akustikoetan, eta bai, euren diskoa akaso isil txamarrean igaro da. Kaponen akordeoia, ze ona. Bai, hori da, buena. Ez naiz, akordeoia defendatzen hasiko, Inigok defendituko du, Inigok, bera defendituko du, nik akordeoiarekin beste harreman klase bat izan nuen, hortaz ez hasiko gehi defendatzen ez baina. Bueno, nik harreman mota asko izan ditut akordeoiarekin onak eta txarrak, eta oraindik ere izaten ditute, akordeonista guztiak ez ditut gustoko izaten, eta proiektu guztitan ere akordeoia beti ere ez, baina bai, ezpairik gabe akordeoia aldarrikatzen duen horietakoa naiz. Tira, esaten nuen bezalaxe, Olai Intziarte gurekin astelean izango dugu, antzerkiari bai deuezetuingo eta bai zuriri tartea egingo diogu ostegunean Oiana Maritorena gurean denez, Aiora Renteria izango da gurean Zea Maixen azken lan aurkezteko, Fito Rodríguez Enararen esanaken inguruan izango da gurekin, ostiralean Einaute Elorrieta, Leire Milikoa, Lisipe liburu aurkezteko, baita Geruzak proiektua bera ere, hau naiz erretiko lankidek ere Iker landu zuten arian tartean, eta tira, 3. atala aurkeztuko dutean zuzenean, gazten eguneroko kezka eta galderetatik harako hausnarketa bat, euskaratik, feminismotik, soziolinguistika, kultura. Bueno, gai asko izango ditugu, Anari Elberdi ere aipatu dugu, musikaren girotik ere, beste hainbat artistekin egoteko aukera izango dugu, eta tira, bantxe gure bigarren kafearen eta musikariaren eta kulturariaren setetik, horpegi asko igaroko direla, eta hausnarketa askorako espazio izango dugula. Bai, eta nik galdera bat egin nahi dizuet, Zea Maiz aipatu Zea Aiora Renteria izango dela, diskoa hasi eta buka entzuteko aukerarik izan duzue hainbeste atera den honetan, hainbeste gauza atera den honetan? Nik hasi eta buka ez disko osorik bai, baina hasi eta buka ez Iker. Ez dizuk ezurik esango. Hori da nire txegolaren artean dagoena. Beste biok? Ez da nik ere. Nik ere ez. Preparatu. Bai. Esan nuen, atera zenean eta buruak alako estanda bat egin dit 2 aste buruta segidan, 2 ostiral segidan, eta tartean Zea Maizen diskoa zegoen, eta Zea Maizen diskoa zenbat gustatu zaidan, esan behar dut. Eta eklektikoa kaso ez da hitza, Iker, baina anitza eta Zea Maizen ohiko sonidoetatik gain ere badatorrena, hori bai esan dezakegu. Baina buelta bat emango diot horri, Inigo. 25. urte hurreneko elkarrizketa egin nienean maiatzean, diskografia osoa hasi eta buka osorik entzun nuen, eta esango dudana da, aurreneko diskotik dauden gauza batzuk, gai izan ginela eskutatzeko gure belarrietan. Hasierako popa eta elektronika, sintetizadoreak zer presentzi izan zuten. Ez genuen entzuten, edo ez genuen entzun nahi, zen nahi genuen elektrizitatea bakarrik nahi genuen, nola baitere. Bai. Eta gero, bapatean, etorri zen negua joan data, eta popa bakarrik nahi izan dugu Zea Maizen kasuan, eta disko guztietan dago, bai popa, bai elektronika, bai metala, bai danetik dago, eta nik uste dut horren honetan, argiago geratu dela, kontzeptu desberdinegatik, baina hori, aurrekoan entzun zuenak, entzun dezala, Aiora zuen gana gerturatzen denean, eta berak ere kontatuko dizue, nondik eta nora joan diren kontuak. Aizu, Iker Gurrutxaga, agurtu aurretik, aipatu behar dugu hemen musikatik ari garela, hausnarketatik, kultura sormenetik, aipatu dugu ere,
hainbat eta hainbat libururen autore eta aurkezpenak izango ditugula, baina Durangoko azokak aurten bestetik ikusentzunezkoaren presentzia handi izango du, horri ere leku egin barko diogu gure tarteetan, eta solasaldietan, bestelako, ezagit, espazio horietan ere interesa handiko programa ikaragarri zabala osatu dutela. Aurtengo edizioa berezi izango da, esan da bezala, alderik nabarmenenago Juri akaso publikoarentzat, kulturzalearentzat, azoka bera gozatzeko modua izango delako. Ez da txartelik eskuratu behar, ez da itzordurik eskatu beharko han korrika eta presaka gauzak egiteko, eta horrek areagotu egingo du zalantzarik gabe kopurua, eta bakoitzak erosteko izango duen denbora. Zaleentzat, baino baita dauden kulturgileentzat ere. Batzui lehen urteko modula gustatu ditzaien, ez da? Baina gehienei ez. Nik uste dut, agian, gerturatu ziren zalei, batzuei behintzat bai, denbora gehiago gustoko idazle eta musikariarekin egoteko, jende gutxiago, hori ez, talde sentsazio txikiagoa, baino han behintzat euren produktuak eskaintzen ari zirenentzat, etzen, bat ere aproposa, egin behartzen nolabait, eta horrelaxe erabaki zuten, baino zaila zen izan ere, ordu terdiro, azoka ustu, ordu erdi inor gabe, ateak zabalik, baino, Hotza. Aurten asko zobeto. Bueno, ikusi gaurko dugu, Ni azkeneko demotan pixkat atxontzen ari naiz eta jende masak ez ditut hain gogoko. Eta iazko formatuaren gauza bat esango dut. Saldu, ez? Kopuruan, zenbakitan, eurotan, etzen hainbeste salduko momentuan, baina artistek beren burua beste era batera saltzeko aukera izan zutela. Eta gertutasun hori aurten frikienak edo esango dugu, ez? Edo zaletuenak edo lotxagabeenak, nik uste. Motako dela. Beste gauza den artean, aurreko urtean gogoratzen dut, ze ondo pasatzen nuen, lotxatik gerturatzen zen horri artistek ze gaitasun zuten gerturatzekoa, ez? Sare dut. Ara gertu zen baten batola erdi lotxati erdi begira eta artistak esaten zion, etorri, itzegin gurekin. Eta hori, urtean akaso lotxatien entzako dena dela behar dute saltzea eta Durangoko azoka karetzea, eta hori guztia baina saltzea. Naiz irratia Durangoko azokan izango da, antxe izango dira esan da bezala aria tartea egiteko eta eskaintzeko asteazken goizetik, eta egunero, 10:00 12:00 Iker Gurrutxaga eta Garazi Castaño, eta 4:00 6:00 bigarren kafeako lantalde antxe izango gara. Iker Gurrutxaga kakapila gaurko musika pintxatze lan horietan, dantzarako gogori duenak gaur Orion Gozategi eta Iker Gurrutxaga. Bai. Eta Iker Gurrutxaga bokatuta DJ Bule jarrepen emango dio. Ez plazan, baina bai plaza aldamenean. Hortaz, gaur Durangoko azoka aurten berandu azten da. Azkeneko urtetan solapatu egiten zen eta kentzen zigun masa pixka bat. Baina atxona honek gaurko bildur pixka bat badu zenbat jende izango den Orion. Bildur pixkat bai. Bertigoa. Gozatu pintxatzen, ibuprofenoa beti ezkerreko poltsikoan, gero goizean zalantzaz egiteko. Ez horrez dago problemik. Bihar espero dut goizean goiz, sakamerzianik krosa ikustera joatea. Horta. Bai. Bakoitzak bere harriak darabil. Asteazkenean ikusiko dugu elkar Iker Gurrutxaga, besarka destu bat, gozatu gaur hori jo. Bueno, aio. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Guztira, 900 eta 30 nobedade izango ditu Durangoko azokaren 57. edizioak. Hau da, 600 eta 89 liburu, 151 musika produktu, 46 aldizkari, eta 54 bestelako. Ikusentzunezkoak, papergintza, arantzazuko egia, eta abar. Ikusentzunezko horietan, adibidez, Kui, Pirritx Porrotx eta Marin Mototxen antzerki musikala, edo Lierren Kintsugi Harria, zuzeneko berezia topatuko ditugu. Baina badakizue zer ez dugun topatuko? Gontxarov.
Femmina duzina malla. Goncharov. Bai, batzuk diote inoiz egin den mafiari buruzko film honena dela, aitzindaria, kultuzko pelikula, mende luzez goraipatzeko moduko drama mardula. Azken aldian, sare sozialetan bereziki TikToken aipamen gehien dituen filmetako bat da Goncharov. 1973 Martin Scorseseren Martin Scorsese maisuaren proiektua da, hain zuzen ere Goncharov. Baina, bai, aipatu dizut nolakoa den, zeri buruzkoa den, baina ñabardura txiki bat aipatzea zuzait. Pelikula hau ez da existitzen. Nola? Ez da existitzen. Si dolce come zucchero, però sta faccia. Nondik sortu zen beraz film honi buruzko kondaira? Gezur gehienak sortzen diren bezala, sare sozialetan. Duela urte asko, Tumblr plataformako erabiltzaile batek bota batzuen argazki bat elkarbanatu zuen. Webgune batean, erosi omen zituen bota horiek, eta zapatak etxera iritsi zitzaizkioanean, zure eta lur geratu zen. Izan ere, zapata horietan, etiketa normala edo marka normala eduki beharrean, Martin Scorsesek Goncharov aurkezten du. Zioen logotipo bat. The greatest mafia movie ever made. Inoiz egin den mafia pelikularik zoragarriena. Martin Scorsese presents Goncharov. Domenico Procacci production, a film by Nated JWH. Mateo JWH jo zazpiron damabost. About the Naples Mafia. Bai, hoxe da esaldi osoa. Hori irakurrita, zer, sinesgarria dirudi ez? Film bateko memorabilia izan daiteke, agian grabaketan erabili zuten osagarri bat, edo filma ez dakit aurkezteko erabili zuten produktu bat. Izan ere, Martin Scorsese bada zine zuzendari ospetsua, eta bere filmek katolizismoarekin, identitate italo-estatu batuarrarekin edo kriminalitatearekin lotura duten gaiak jorratzen dituzte. Indarkeria, hizkera arruntaren erabilera, New Yorkeko hirian girotuta egotea, benetako gertaeretan edo eta liburuetan oinarrituta egotea, rock, pop eta bestik klasikoak soinu bandan sartzea. Horixek dira Scorseseren zinemaren ezaugarri nagusiak. Bere familiaren jatorri italiar eta katolikoak, Little Italy auzoko haurtzaroak eta 40ko eta 50ko hamarkadako italiar eta estatu batuar zinemarekiko zaletasunak eragina izan dute, noski bere zinemagintzan. Beraz, Napoliko mafiari buruzko Scorseseren film bat? Bai, niri sinesgarria iruditzen zait behintzat. Eta Domenico Procacci da aipatzen den beste izena. Bera ere, ezurreragizko zinema ekoizlea da. Beraz, osagai guztiak ditu, pentsatzeko filma existitzen dela, egin zutela, eta izan daitekeela inoiz egin den mafiari buruzko pelikula honena. Tumblreko erabiltzaile horrek argazki hori igo zuen, galderak egin zituen, nondik zetorren, berak ez zuelako Goncharov ezagutzen, eta segituan biralizatu egin zen. Inork ez zeukan erantzunik. Zertzen Goncharov? Scorseseren filmografia zertzen badugu, ez dugu topatuko? Baina noski, jendea segituan hasi zen posterrak, afitxak eta trailerrak egiten. Moving in his own world, motivated by disaster, courted by death. Fikziontako protagonista Goncharov da. Errusiar mafioso bat, diskoteka bateko zuzendari ohia. Krimena zuetetako bizitzari uko egiten dio Soviet Batasuna erori ondoren, eta bere emazte Katiarekin Napolira joaten da bizitzera. Napolin ordea Andrei Dadano bankaria ezagutuko du, eta bere aurkari bihurtuko da. Gainera, aitaren heriotza deitoratzen duen bitartean, Katiak Sofia ezagutuko du, eta harreman estua sortuko da euren artean tentsio sexual altuarekin. Closing in. If you ever felt ripped apart by passion, you know this man. Trailerra sinesgarria eta guzti da. Noski, eta pelikula josten duen aria, eta esan bezala zuzendaria, ekoizlea, eta gainera zaleek azenolako moko fina. Kiston aktoreak. Zea, aktore hauek aukeratu dituzte film hipotetikoarentzat. Robert De Niro, Al Pacino, John Cazale, Gene Hackman, Sybil Shepherd, Harvey Keitel, hortik ikusi dut Sofia Loren ere agertzen omen da pelikulan.
Bueno, agertzen da, existitzen ez den pelikula honetan. Existitzen ez den pelikula honetan, baina esan bezala, posterra badu, trailerra badu, denetarik milaka produktu egin dituzte pelikulari buruz, naiz eta pelikula ez den existitzen. Baina zergatik ari gara injustu gaur 1973ko film honi buruz hizketan? Azken asteetan berriro sekulako ospea berreskuratu duelako. Izan ere, abildua Belzebubesk izeneko Twitterreko erabiltzaile batek poster berri bat egin zuen azaroaren amaieran sekulako ederra, eta benetan, oraintxe bertan zinemaretoetan topa dezakegun pelikula batena dirudiena. Gainera kontua ez da hor geratzen. Alex Lata, Indianako, Amerikako Estatu Batuetako musika irakasleak filmerako musika abesti bat konposatu zuen, The Godfather pelikulan oinarritutako bals bat, eta ez da bakarra izan. Pixkanaka, interneteko erabiltzaileek soinu banda osoa osatu dute, eta aste honetan Spotifyn jarri dute. Jordan Dinek abesti bat egin du, oso aproposa pelikularentzako, ustezko pelikularentzako, ea entzuteriko dugun. Esan bezala, The Godfather pelikulako musikan oinarritu dira entzuleak, Gontxarofen pelikulako soinu banda osatzeko. Existitzen ez den filma hain arrakastatxoa izanik, norbaitek galdetu aldio Martin Scorseseri zer uste duen honi buruz. Ze esaten du ustezko zuzendariak pelikula honi buruz? Duela 2 aste, 80 urteko zuzendariaren alabak, Francesca Scorsesek, TikTokera bideo bat igo zuen, bere aitaren kin izandako mezu truke bat erakutsiz, non Gontxarov aipatzen zuen, esaten zion, ikusi alduzu hau? Eta Scorsesek erantzun, bai, duela urte batzuk egin nuen film hori. Txantxarekin bat eginez. Edo ez da txantxa. Akaso mafiak laportu zuen pelikula. Agian. Giro misteriotxetatik beste giro batzuetara egin behar dugu salto, ze firfiran podcastu melarekin. Agurtuko dugu gaurko saioa, Goreti, zu asteazkenera arte? Durangon ikusiko dugu elkar, Goiuri asteazkenera arte? Bihar jai entzule, eta gozatu Gorria podcastaren edo firfiran podcasteko Gorria atalaren 2. zati honekin. Joder, kolpe bat esaltxa, toallarekin eskuak zikatu eta ia erorigin naiz. Mugikorra hartzea lortu dut aldudan moduan. Ostia, ordua pasa zaitez da? Bale, bai, orain txenoa. Mika, beste behin mundua zure zain. Eskatuko dizut ardo bat? Oski, orain jitsiko naiz, 10 minutu. Jendez gainezka dago terreza eta kristo notza egiten du. Ilea ala nola orraztu dut, oraindik tantak jausten zaizkit golkotik. Presaka ibiltza ere maite dut. Hori esan behar. Batzuetan norbere gezurrak sinisteak salbatzen gaitu. Estromoliko atea zarkatu eta bertan murgiltzen naiz. Askotan izan naiz, baina beti da berria. Sartu, eta eskerreko txogan bikote bat dago marakui asko irabiatu erraldoia konpartitzen. 2 pajitekin. Begiekin elkarren aurpegia janez. Han, dama eta arlotea, pentsatu dut. Koloretako bonbilei jarraituz Maria eta bere tirantedun kamiseta zuria daude. Barre bihurriz agurtu nau.
Ispilu aurreko sofan, argi gorrien azpian, kuadrilla bat dago. Bata bestearen gainean erdietzanak, elkarri lastantzen. Eroso eta gustora. Egia esan, giroak ez du laguntzen nire beroaldia geizten, eta berdin zait. Zuzen noa oianera. Hortxe nire zain, zorioneko ani. Fondoko mai borobila larruzko sofarekin beti iruditu zait txokorik onena. Eta gaur bertan ardo bat eta abi nire zain. Deiak nire errituala zapuztu du baina tira. Paretak iratzez eta arramaz beterik argintimoa baina horpegiak ikusteko nahikoa. Abi erdietzan da dago nire zain. Eta zuzenean jartzen naiz berari pega eginda. Musu eman diot masailean. Ondoan 6-8 lagunentzako erreserbatutako maila dago. Norpeteko zain. Oraingo zutxik. Fondoko mai txikian eskaile gorri bat guri begira. Beste norbaitekin. Non egon zara ba? Ensaiatzen, kantu berriekin pixka bat blokeatuta nago eta. Ezin ikasi. Eskerrak guk asmatu ditugun. Perezkoak belaunean gainean dabiltza. Pianoa jotzen. Pianorik gabe noski. Harin bezain tinko. Berehala egarri ditut bere Espainiak bizirik. Ardoko partu eta trago hartzerakoan ilegorriaren bikotea ikusi dut lepoa portu beharrean. Buruari buelta osoa ematen. Biak daude orain guri begira, adi-adi. Nolabait zirrara berezi bat pizten dit horrek. Abi kontzentratuta dago eta nire besoetara ere iritsi dira pianoaren teklak. Begietara begiratu dit eta berriz abestian kontzentratu da. Nire besoan gorantz doaz berezkoak. Gelditu da. Eta zu? Zuzenean nator bainutik. Denborak ies egin dit. Ia bustita daukazu oraindik. Bizio bat da. Kenduko dut egunen baten. Edo ez, sakratu da. Bikain sentierazten dit. Zeba? Berotasunagatik? Ondoko maila betetzera etorri da kuadrilla handi bat. Berritxo kuadrilla. Poteoa luzatu zaiela nabaritzen da. Zenbat jende dagoen gaur, ez? Zeze oparitzen dute. Ez didazu kontatuko zeba? Zergaitik zer? Zergaitik gustatzen zaintzun hainbeste. Zer egiten duzun komunean. Odoletan mainatu. Nire gauzak. Ardari eman diotu bigarren tragoa eta segidan eman behar izan diotu rengoare. Besti berriak ondo? Noiz entzun ahal izango ditut? Badakizu nola bukatuko duen ez da? Diskoa? Zagit. Baladita dramatika batekin? Ez. Ez nabil diskoari buruz izketan. Nire pianista eskuak zure aluan. Ez dakit hitzek eda susurlatzeko duen modu horrek, baina nire honetik atera nau. Masailak korritu zaizkit, ziur, ingurura begiratu dut edean norbaitek entzun ote duen. Handago ilegorria ere. Ondoko maiko salaparta saiesten niri begira. Bere mutilak zerbait esan dio belarrira. Zer ez dakit, baina gutaz ari direla bai. Beste ardo bat behar dut. Hauek guztiek aluzinatu egingo dute. Baina galtzak endoko dizkizuta hinkada batez. Eta dena miazkatu. Hementxe bertan. Orain. Mingaina. Organo sexual sakratua. Gizakiak hitz egiteko erabiltzeko itura eroa hartu du, baina prakak erauziko dizkidazu edo suabe kendu. Zure basapistia paseatzen atera duzu gaur, oianera.
nahiago pianoa joko bazenita, abesti berriren bat lasai. Desafinatutako nota batzuk nervioak direla eta baladita horietako bat. Ez dakit Xuabe joalko nizuken orain. Ez dakit zehose joalko nizuken ere. Baina saiatu naiteke. Hemen, zure ipurdia jarriko nuke. Hankak zabaldu guztiz. Mugaraino. Zuk norarte esan arte eta Beethovenen 9. sinfonia joko nizuke nire atzamar guztiekin. Ferik. Eta gero txabela basta, eta nork ematen dirkizun lau penik bimban burger bat eskatzeko? Espiratuta zauda ez da. Sexua berdin sormena. Eta oarioak bombeatzen ditudanean geldi ezina naiz. Pum, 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 pum. Uf, onomatopeak eta guzti. Ni ere ezin gelditu. Kontatuko dizut zer egingo nizuken pianoa jo ostean? Pianoa jo lehenago. Nire iztarran zeharrazten da esku batez pianoa jotzen. Eta kantu honek kontatzen du nola arauen kontra egiten duzunean lortzen duzun zure esentzia ezagutzea. Nola muga guztiak apurtu daitezkeen irudimenari esker. Hor hasten da iraultza. Kontatzen du nola nire eskuak momentu honetan zure galtzaren barrutik odolez busti eta jota labainkor dagoen aragi horretan guztian barrena sartzen diren emeki. Hori, kontatzen du. Polita dirudia bestiak. Hauei guzti ere gustatuko zaia. Ondoko maiko kuadriari begiratzen diot. Bat edo bestarekin gurutzatzen zait begira da. Baina bueltan noan irera. Ezin dut jada egoera kontrolatu eta berdin zait zer irudikatzen ari diren. Ilegorriaren begiradaren bila nabil orain ni. Noski gustatuko zaiela. Ez dakit abestia edo zure alo guztia. Baina bai. Gai ez aldatzen badugu, kamisetak badituzu saltzeko ez da? Jarri hona eta postetxo bat jarri. Bihar goaz jasotzera. Ikeako parkinean gelditu naiz tipoarekin goizeko 10:00. Santanderrekoa da eta erdibidean geldituta gaude. Ohitura zaharrak. Hortaz, etzi jarriko dugu postua. Barraskio bat bailitzan larruzko eserlekuan zehar arrastaka datorra bi. Geroz eta gertuago jartzen da. Erdibideak maite dituzu orduan? Bai, batzutan bukaerak baita, baina erdiko korapioak askoz interesgarriagoak dira. Eta nola jarraitzen du abestiak? Zer kontatzen du gero? Nire eskua, torloju baten moduan, zure zuloetan sartuko dela. Eta zulo gehiago egiten joango dela. Odolak bere bidea lasai egin dezan. Koloretako iturrioitako baten antzera. Lurrean etzango naizela. Ahoa zabalik eta zure isuri guztiak nire gorputzan zehar, nire ahoan zehar sentituko ditudala. Sentitu nahi ditudala, orain. Hori esaten du. Sartu iezadazu oraintxe bertan torlojuan nire geruza guztion barrena. Ez dezu benetan esango. Ez dakit ze jartzen hauen gehiago. Bere hitz egiteko moduak, benetan muga hauek gainitzeak orain, eta hemen sentitzen dugunari bide emateak edo inguruan ditudan begiek nola ikusten gaituzten irudikatzeak. Orgia bat hemen eta orain irudikatzeak. Beti jarri naute hitzek. Baina baita isiltasun goxo batez guztitako begiradek. Gustuko ditut hitzak eta begiradak, biluzik, kontraturik gabe. Mugak zeharkatzeko gai diren horiek.
duzu egingo? Abestiak dio mugak egin ditugu. Na, ni. Mika. Venga. Zuk sartu eta nik begiratu egingo zaitut. Lehen lurruna zena, orain lurrun gorria da. Ardoak burua lainotu ote dit. Ardo bakarrek ez du gaitasun hori. Abi dago ispiloaren bestaldean, zuzen begiratzen. Maiteko baina lizun. Gaurko eguna ez da mugak hartzeko eguna. Itzulera ez daukera. Burua badoa. Eskoa braketan barrena sartu eta behaldea olai. Egin da dudala igartzen dut. Gorria da ardoa. Gorria da odola. Gorria indarra. Hile gorria. Gorria beroa. Gorria desira. Gorian. Gorriak begiak. Eta masaiak. Begietara begiratzen diot abiri. Begira eusten diot eta nire eskuak aloa eusten du. Ez du hauz da baldu. Baina jarraitzeko esaten ari da. Ondoan duen kusin karratu hartu eta jolasean bagina bezala hanka artera bota dit. Gogor. Gozatzen jarraitu dezadan. Jolasaren parte da. Lizun sentitzen naiz. Jende zinguratutako taberna zulo honetan nire atpuntak delana egingo balu. Mugimendu geldoen bidez. Arnaza eta pultsoa askartzen zaizkit. Aloa ingoratzen duten muskulo guztiak. Tentsioan sentitzen ditut. Ez dut nahi hau bukatzerik. Behiak itxi eta kusina estu aldu dut. Aluaren kontra golpatuz. Beste zerbait behar duzue? Itzi gabe nago ez diogu. Ez nik ezabik erantzun. Eskerrak bareko maikoak eskua luzatu duen trago eskatzeko. Nik ez dut beste zer behar. Amaitu dut. Elkarrizketa eder bat baino erotikoagoa den zerbait badago. Nire 38. makilatxoak egin diezaioke bakarriko ni desafio.